Famili bateko maitasuna hitz egiten du. Eta esango nuke gaur egungo bizitzan oso garrantzitsua dela familia, ez? Egoera guztietan jaso dezakezun apoioarengatik. Eta nolabait balore batzuk transmititzeko garaian esentziala iruditzen zait. Hala da bai, maitasun istorio bat. Familia bateko kideen arteko harremana da hildoa. Down sindromea duen gazte baten eta haren familiaren gaineko istorioa. Hunkigarria, dramatikoa, humorezkoa, maitasuna bera bezala. Ez dakit zer gehiago esan. Hobeto moldatzen naiz futbolean idazten baino. Baina amak oparitu dit koderno hau egun hauetarako eta betetzeko esan dit. Bururatzen zaidan guztiarekin, sentipenekin eta. Irrika biziz irakurriko duela gero etxeratzean. Nik badakit zer esan nahi didan amak, itzultzen direnean. Etzi esan dit, ez geroago. Etorra, abona, badazurra eta matu urdinean, agur! Laizter arte, txintxoa izan! Agur, maitea, agur! Lotu para ondo, Bruno! Punta dauka emakumea, eta kaskoak ere jarrita. Kaskoak beti piperrakekin. Piperrak? Punki talde. Zala parta eta desitxe. Kontatuko dizuet, historia honen genesian oso garrantzitsua izan zala Joxan Ormazabal idazle zena. Beak elkar argitaletxean lan egiten zuen editore bezala eta deitu zian esanez argitaratuko zutela ipuin bat Carlos Linazasorok idatzia Down sindromearen gaia ukitzen zuena eta beak gure lana ezagutzen zuen laguna ginean eta komentatu zidan nola iruditzen zitzaion gure ekoizpen hildoan oso ondo enkajatu zezakeen eta agian antzerki ikuskizun bat egon zitekela hor interesgarria. 2007an argitaratu bezain pronto irakurri gendun, Ikerrek eta biok, eta egia esan ipuin hunkigarri bat iruditu zitzaigun. Eta konturatu ginean, egunen batean, proiektu posible bat zala. Eta orain urte eta piko, erabaki gendun, iritsi zala unea proiektu hori gauzatzeko. Nik eta anaiak, esan genezake sensibilitate berezi bat dugula, gizartean baztertuta egon diren edo dauden pertsonen guztien ganako. Gure enpresak helburu sozial batzuk ditu eta Down sindromedun pertsonen egoeraren normalizazioa eta bisibilizazioa horietan egon liteke eta dago. Gorka ezagutzea guretzat oso berezia izan da. Gure bizitzan pertsona berezi bat sartu da. Nik usten dut talde guztiaren bizitzan. Labana, ezkinean. Gustu bat antzerki mundu hau, bai? Nek ez dagoaz lotxarik hau iteko. Pulutxo bat. Eta kandelatxoak, Bruno, jarriko ditugu kandelatxoak. No, prez, uste betetzen bakarrik. Hemen ditudan laguna bokin gustora egoten naiz. Bai? Eta ondo ikasten dut. Hau ez da zaila. Nik gedoiak buruz ikasten ditut. Eta gero personaian sartzen naiz. ¡Quita el cartel! ¡Que ya ha aparecido el cerdo! Pozik ez da? Zenean lortu du? Hori pazientzia andereño koritorena. Brunito, señorito. Nere pertsonaia Matxin izenekoa da, Brunoren anai gaztea. Eta esperientzialdetik bere reto, bere zea hori eukiet, ze nolabait ez da inoiz zehazten Matxinen adina, baino
Brunoren adina aipatuta, 16 urte dituna, eta gazteagoa izan da, 14 urte arteko lako adiniko gazte batena egin behar izan dut. Eta alde hortatik esperientzia polita izan da. Zaila aldi berean, erreto aldetik esan nahi nuen, batez ere ez ikustea umearena egiten arena izela baizik eta ume bat ikustea ikusleak, ez? Eta nolabait familia hortan ondo enkajatzea. Bestalde, dardarekin gaina bigarren funtzioa dau niretzat, eta beti bezala plazer bat, oso gustua, gaina sekulako aktore puxkekin, eta orduan, esate dena, plazer bat. Ni obra hontako amona naiz, Jose Ramon Soroizen emaztea, eta Bruno eta Matinen Atxon amonakea. Nere personaia, hori, da emakume bat indarra handikoa, naiz eta emozioz beteta eltze bat hor palpalean bezala dago, baina alegintzen dena indarrak ateratzen eta pixka bat aurrerakun behar deula besteai esaten. Berezitasuna antzerki obra honetan da protagonista, sindrome Downeko gure Bruno hori da, ez? Eta ordune agertzen da Atxona honek, Atxona eta amonak, pixkat nola maite duten eta eguneroko bizitza behakin, ez? Eta personaje hauek badute olako xarma berezi bat edo nik ez dakit berezkoa duten edo zena izangoan baino oso maitatua dira. Eta beak kapazitatea handia dute maitatzeko. Da oso atsegina izan da, alderdi hortatik Brunokin, Gorka, Bruno personajea, baina Gorka egiten duna. Beakin lehenotik lan indan euken, horako korto batean. Orduan atxena aiten nun, dagoan atxonana, baina beak bilo baiten du. Sartu ni bakarrik egin ez, bera hor zeitzeo, behian. Hori, pizka bat hori, eta oso atsegina izan da berarekin lan itea. Bruno, ez hartu gongoa! Begira, nik hau jantziko dut, eta txapela eta barkak elkarrekin joatekotan berdin jantzi behar dugu. Bai, ondo. A ver, jantzia. Bruno, bina ez ondo lortu. Zuk ni bezala jantzi behar dutu eta ez nik zu bezala. Zer gainik? Egu berriak dirako? Ez dut nahi! Lasai, Matxin, badakik anaia nolakoa den. Koste egiten zaio gauza batzuk ikastea? Baina nazka egin denauka. Indarrez ez duk ezer lortuko berarekin. Bere terrenoan ez daukak zer eginik. Ikile terrenoa ekarri behar du pixkanaka, eta gero, bola sartu. Sindrome de Downgo neska mutilek ezagutzen dituzu, baina ezagutzen dituzu pixkat kanpotik, ez? Eta iruditu zitzaiten gauza beresia eta aberasgarria gainea, aberatsa. Bai gaia, nola pentsatuzun Asierrek eta nola egin zuen egokitu, eta gero Gorkarekin lan egitea eta benetan aberasgarria izan du da. Ezagutzea asko ze gehiago, ze indarra daukaten, ze maitasuna ematen duten, eta gainera ze kapazitatea daukaten. Adibidez, aktore lanean baino ondo eta gogotsu aitzeko. Egokitzapen prozesua garrantzitsua izan da. Ipuina narratiboa da, hau antzerkia da, dramaturgia garrantzitsu bat egin zaio, bertan parte hartu dute batetik Carlos Linazasoro berak, bestetik Teresa Kalok, eta nik nahiko argi neukan puesta en estena nola izatea nahi nun. Orduan nola hendik ere baldintzatu dut beraiek egin duten lana. Eta egia esan biei eskertzekoa da bukaeran gelditu den libretoa. Batetik, Carlos Linazasororen poesia osoa dago, hizkuntzaren manejoan, hitzaen aukeraketan, eta bestetik Teresa Kalok gidoilari eta aktriz bezala eszenaz duen ezagutza guztia. Eta horrek nik usten dut libreto oso erakargarri bat egiten duela.
Eta ez moituko janarte, venga, sei. Baina esnegi gabe bola bat egiten zait eta ez dut sagatu. Baita zeare, zertu ingoaz. Baina katillo ez nez beteta dokaketa. Baina oztu egin da. Hemen, fresko. Usteko ba, Brunego, usteko. Gaur egungo antzerki ikuskizunak 6 astenen saiatzen dira ikuskizun profesionalak. Horrez zer esan nahi du, 6 aste horietan maila artistiko on bat izan behar dule ikuskizunak. Horrek presioa sortzen du zuzendariaren ganako, ekoizlearen ganako, arduradun teknikoaren ganako, aktoreen ganako, eta esan behar dugu presio guzti horren gainetik une oro ambiente oso ona egon dela. Nea, bero. Bruno, iretza sagar bat ekabitu. Bruno, eakutsi, ze gertaz, ze jandu. Darin edabenan, zeo. Jandut. Bruno, eakutsi. Tia, opa. Jandut, Ze, Bruno?